Kudeaketa pertsonal digital aurreratua. Ongi etorri bideo pilula honetara. Bertan, ikasteko, lan egiteko eta komunikatzeko oso baliagarriak diren tresna digital batzuei buruz hitz egingo dugu. Adibide on bat, Google Drive da. Fitxategiak igotzeko, linean lan egiteko, dokumentuak beste pertsona batzuekin batera editatzeko eta esteka batekin erraz partekatzeko aukera ematen digun tresna da. Gainera, fitxategia gero deskargatzeko, konexiorik gabe erabiltzeko eta beti eguneratuta edukitzeko aukera ematen du. Ordainpeko bertsioa badu ere, doan erabil dezakezu zure Gmail posta kontuarekin. Zure ordenagailutik Google Workspace-en aurkituko duzu eta gailu mugikorretan ikono bat egongo da. Drive-erekin testu dokumentuak, taulak edo aurkezpenak sortu eta editatu ditzakezu, berariazko aplikazioak erabilita. Jarraian, oinarrizko funtzio batzuk azalduko dizkizugu. Nola editatu edo sortu lineako dokumentu bat Drive-etik. Sortu behar baduzu, sakatu, nuevo Documentos de Google, documento en blanco. Lehendik dagoen bat irekitzeko, egin klik bikoitza fitxategiaren gainean. Editatzeko, egin klik testuan eta idatzi. Goiko barrako aukeretatik, lodia, azpimarratu edo irudiak txerta ditzakezu. Googleek automatikoki gordeko ditu zure aldaketak. Eta nola partekatu dokumentua. Sakatu partekatu botoia. Goian, eskuinean, aurki dezakezu aukera hori. Idatzi pertsonaren posta eta aukeratu baimen mota. Editor, dokumentua alda dezake. Komentador, iruzkinak utz ditzake. Edo, lektor, soilik irakurri ahal izango du. Sarbide orokorra ere erabil dezakezu. Eta, akzeso general aukera hautatu, zure dokumentuaren esteka partekatzen duzunari emateko, bere helbide elektronikoa jarri beharrik gabe. Azkenik, nola deskargatu dokumentua PDF formatuan. Nahi baduzu, zuzenean deskarga dezakezu zure dokumentua formatu ez editagarrian, PDF-a bezala. Nola, zure dokumentuaren barruan zaudela, joan, artxibo, deskargar eta aukeratu dokumento PDF. Fitxategia zure gailuan deskargatuko da, normalean, deskargak karpetara joango da. Interesgarria iruditu zaizu? Funtsezko ikastaroan izena emanez ikasten jarrai dezazun gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko, zure arretagatik. Red.esek bultzatutako Generación D ekimenaren barruko jarduera. 11 fundazioak laguntzen du. Europar Batasunak finantzatua. Next Generation. Berreskuratze plana. Espainiako gobernua.